Kristo gure jaunaren grazia, eta jainkoa itaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan beri zuekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Jesus jauna bihurratuak salbatzera bidaia, erruki jauna. Jesus jauna pekatarien egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna gure alde otoitz egiteko, aitaren eskuinean behar zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula, jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz, oi jainko, muga jarri zenion, oraingo bizitzaldiari, betiko bizirako sabera erekiz. Apalik eskatzen ditugu, ezagraz dezazula zure errukiaren graziaz, loreak zure sarritzariaren izena, bizigunen inguruan, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Makabearen ingurutik. Egun horietan, Judas, Israelgo buruzagiak, diru biltze bat egin eta 2000 gramazila bidali zituen Jerusalema. Eroditakoen bekatu ordain opari eskain zezaten. Piztueraren itxaropenean zuzen eta leialki jokatuz. Eroditakoen piztuera itxaron izan ez badu, alperrik eta burugabe izango baizen hilakoentzat otoitz egitea. Bazekien izan ere, ondo hil zirenek sari ederra izango zutela. Asmo salbagarri eta santua da, hilakoentzat otoitz egitea. Pekatuetatik atera daitezen. Jaunak esan. Jauna zuekin. Jesu Kristoren ebangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zuen, berenkatuazu, aita, zerulurren jauna, gauza hauek jakintsuei eta burutsuei gorde,
eta jende xumeari erakutsi bai dizkiozu. Bai, aita, hala nahi izan duzu. Nere aitak dena eman dit. Inork ez du ezagutzen semea aitak baizik. Ez da aita ere semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozte nigana, nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Hartzazue nire uztarria, eta ikasi nigandik, bihotz bera naiz, eta apala, eta arkituko duzue zuen harimentzat atseden. Nire uztarria leuna baita, eta nire zama harina, jaunak esanak. Egiten degunak, esaten degunak, baino gehiago adierazten du beti. Gure ekintzek, gure hitzek, baino gehiago esaten dute beti. Horregatik, gaurkoan, zuen guztion presentziak, hemen familiaren gandik gertu, edozein hitz baino askozaz ere gehiago adierazten du. Eta nik ere, 3 gauz bakarra esako ditut gaurko egun honetan. Lehenengoa, Izar, Omar, Carlos, maite zaituzteguna. Hor jarrita dago, ama maite zaitugu. Eta guk hemen gauden guztiok ere maite dugu. Lorean maite zaituztegu zuek. Eta hoxe da, nik esango dute, hemen dauden guztien presentziak, gertutasunak, isiltasunak, hitzek, otoitzek adierazten dutena, maitasuna. Zuekin, momentu zaila hauetan, momentu gogorra hauetan, gertu egon nahi dugu. Zuei alde du bezala laguntzeko, orain eta gero ere. Bigarren gauza, esan nahi dutena, da gaurko evangeliotan entzun dugu bezala, jainkoa Jesusek erakutsi digu bere ezaugarri nagusiena errukina dela. Berak gure bihotza ikusten du, barrenean daukaguna beti maitasunez, beti errukiz. Berak ulertzen gaitu guk gure burua baino hobeki. Horregatik ez daukagu dudarik bere maitasunetan, bere erruki horretan, loreak gure segidea goian hartuko duela. Hoxe da, guk esperantzarekin, konfiantza handiz, jakinik berak gure gandik otoitzurik entzun nahi duela sinisten duguna. Sinistunok, jangoikoak hartuko duela goiko zeru hartan, lorea gure segidean. Eta hirugarren gauza, eta honekin bukatuko den, da hain zuzen ere gure fedeak baita ere esaten digu hildakoekiko gure harremana heriotzean aldatzen dela, baina ez dela erabat bukatzen. Alde batetik gure oroitzapenak ditugu, beti bihotzean edukirak ditugunak, maite ditugun pertsonak eraman behar ditugu beti bihotzean. Eta bestetik ere gure sinismenak esaten digu hildakoak ez direla suntsitzen, ez direla desagertzen, bere bizia aldatu egiten dela baizik. Hoxe da gure esperantza, jangoiko onak lorean gure segidea goiko zeruan izango duela. Berakatik zuen alde, guztion alde egin dezan.
Kristorekin berbiztera. Joanak ere izan ditzak, gure otoitzak gogoan, guztiak batu ditzala jaunak, bere maitezko alzoan. Entzun aita honak bihurtzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingeru taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Santu egizkizu bada, horietako hauen zure espiritua istu Jesu Kristo gure jaukaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz urrutzen atzikoala ogiako eta eskerrak emanezak zuen eta bere ikaslei emazkien esanez. Artza zuen eta jan guztio zetatik, hau nire gorputza datak zuentzat emango dena. Apalondoa berdin garizaturik, berrizen eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Artza zuen eta edan guztio gertatik, hau nire ogoraren garizanatak, itun berri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire ogetarri. Eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldagean zure sarritzari onartu dituzulako. Eta apanik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak atzerrituko Espiritu Santuak batekin baitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure izan. Eramazu maitasun osoran, Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure atzearekin, eta gizizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizko izarbenean nire gure zubidean, lorea horren gratuz. Aritzatu zeure horpegaren argitan. Erruk izan arren, guztio betiko bizitza eratxe dezagun. Amoikoaren ama Maria Doratxoarekin, bere zera Jose Santuarekin, Apostolu Santuekin, San Miguelekin, eta gizan guztietan, zure alizte izan diren Santuekin. Egin batean gorezkek dago, Jesucristo zure semearen ekartaz. Amen.
zure errukiari esker pekatutik garrani bizi daitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain geundela. Jesu Kristo gure jauna zuen espada apostoluei bakea duzuen dizuen, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan ez ezela, emaitozun elizak bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaitozun bakea. Jangoikoaren dutxa, ona hemen jangoikoaren dutxa, ona munduko pekatuak gentzen duena. Zorion txua jaunaren dutxua.
familiaren izenean eta parrokiaren izenean. Eskerrik asko gaur honea etorrizkaten guztioi edo zuen gaurdunia beste edozen edotara agertu bezuen guztioi. Hemen txalkartu gara gaurkoan, beti bezala gure segidea, lorea despeditzeko, familiari gure samila hauetan laguntzeko eta jakoikoari haren arte erregutzeko. Eta ohituraren bezala, datorren igandean 11:00 bezetan bereziki gogoan izango dugu lorean. Orain bukatu aurretik azken erresponsoa erreza dezagun. Bukatik zinena Semide honen alde gure aitan egiten dizugu, mundu hontatik joan zaizun lorea zure sarbitzailearentzat. Sakrifizio honen bidez, garbidurik irits bezala, iztueraren betiko zorionak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bere ikaza itzatela jainko guztiagunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren batean.